bertsolaria lotu, baina aldi berean aske jardun dadin lortu nahi izaten du gai jartzaileak. Amaia Agirrek ederki bete ohi du egiteko hori. Eta aurten ere, ba, urtarrilaren 19an izangoek, sei bertsuari hitz emanda zeuzke hau da honeko, eta saiatuko datuk, ba, guain arte bezala betetziaz gain, ba, zerbait politia eskaintzen. Zerbait ezberdina, iazkotik zen horatzen zain niri? Iazkotik akordatzen naukena dek, gero jendean ahotan ibili gualako, bat ipat bolo-bolo, ba, Aitor Sarri egin zian bakarkako lanakin akordatzen hauk. Zoriontsu bizi denak Aitor ez omen dauka kontsumitzeko premia hundirik. Zoriontsu bizi denak gauza material oso gutxirekin aski omen du. Zein da zure zoriontasun maila? Gizarte honetan bada nahiko inbidita bekait. Beti gehiagoren bila eta alere asekait. Etxe haundixeago bat erosi izan banu garaiz. Moto bat erostea ere burutik pasatu zait maiz. Kostan etxe txikiren bat esnatzeko kresal usaiz. Edo mendian borda bat bere belardita arkaitz. Gauza asko falta zaizkit baina zoriontsua naiz. Gauza asko falta zaizkit, baina zoriontsua nahi. Iragarki eta argiak, kale luzetan barrena, begitik sartzen zaizkigu. Eta hori da txarrena, bateko eskaintza eta besteko beherapena. Sarri zentzua ez alda, rebajatan dagoena. Horregatik esan nahi dut, askotan esaten dena. Zoriontsua ez dala, gauza asko dituena, baizik ta daukanarekin konformatzen dakiena. Baizik ta daukanarekin konformatzen dakiena. Guztiok gaude sartuak kontsumismoaren sendan. Gauzasko edukitzea ona denaren leiendan. Nik ere gauza gehiago sartu nitzaken zerrendan. Baina inork ez dit esan, zoriona nun saltzen dan. Familia osasuna edo lagunak tabernan, irriparre bat ahoan, bertso saio bat agendan. Ajola zaizkidan gauzak ez dituzte saltzen dendan. Ajola zaizkidan gauzak, ez dituzte saltzen denda. Ezkerrerantza begiratuta, lepoan jira apala. Isil-isilik konturatu naiz hemen mailuze bat dala. Koloretako alkandorata, ile modernoak ala. Hasera baten nik pentsatu dut,
gaztetxekoak zirala. Nahi gabe hasi dugu hemen sesioa, Julitaren sermoia gauza serioa, erantzutea dugu obligazioa, earki utzi dezu reputazioa, earki utzi dezu reputazioa. Ez da alperrik izan horren arrakasta, Julita jaiki data benga zizti zasta, eta bazangaraia esan arte basta, lehenengo zagertzeko getariko kasta. Lehenengo zagertzeko getariko kasta. Zutik jarri da eta zutik da mantendu, Julitai ez diot nahi meriturik kendu. Atza luzatu duta gugana zuzendu, bizarrik ez du baino Rajoi ematen du. Bizarrik ez du baino Rajoi ematen du. Hemen arrazoi denak jarrita segidan, taburetean baina gu gaude dilindan, aserretu egindan orkestu antzeman, gaurtik izango dugu Julita Juligan, gaurtik izango dugu Julita Juligan. Emakume jatorra, gainera, polita, zubi hauei kasurik ez egin Julita. Elkano ematen zun barkuan jaikita, bi urte eta gero lurra ikusita. Bi urte eta gero lurra ikusita. Baina segi dezagun guztien gainetik, eta mare jadila utziaz atzetik. Asko ikusi dugu horreztri borretik, iaze arren klase dagon baborretik. Iaze arren klase dagon baborretik. Ezkerrean bazegon fauna borobila, ta eskubi aldean giratuta mila. Teleskopio hause zuzendu dadila, mai bakoitzean dagon personaje bila. Mai bakoitzean dagon personaje bila. Orain eskuin aldera egin dugu txango, aukera txarra danik enuke esango. Zirikatu nahi dira hemen gota ango, aparte jatekoak ez dira baizango. Aparte jatekoak ez dira baizango. Ez nuke nahi sartzerik
angoekin hanka, ondo bultza dezadan aruntza palanka. Nere ustetan handik ez da ezer falta, Zumaiatik hurbilen daudenak dirata. Zumaiatik hurbilen daudenak dirata.